baldintzak hobetzeko hitzarmena firmatzeko negoziazio maila irikita dakagu eta horixe. Negoziazio hontan zuzendaritzai borondatea eskatzen jogu bere aldetik jartzea, lehenbailen isteko. Bueno, gauza da, duela urte bete arte gure enpresan etzeon komiterik, metalaren merkataritzan konbenioak 16 urte zemakin izoztua, eta erabaki genuen gure lan baldintzak hobetzeko, ja pixka muitu inbar genula, ze gure eskubide guztik zuzendaritzan menpe zeuden, eta, azkenen 16 urte eta gero baldintza berdinekin jarraitze genuen, eta iruditzen zaigu garaia dela errealitate sozialea gerturatzen juteko gure lan baldintzak baita. Arazoa baino gehiago hori da enpresak daukan, markoa bezala daukan hitzarmena izoztua zegola, eta denbora urte asko zeon gehala lan baldintza batzukin 2000 eta aspaldi 2000 urtetako hasieran hitzarmen bezala atera zana, eta azkenen gaur egun 2025 sartu gea, realitate sozial hontan Gipuzkoan gaude, KAF talde barrun gaude, eta langile pila bat gea guren, 100 langile gaudeia, eta lan baldintzak hobetu beharra dauzkagu. Azkenen gaur egun egoera oso desberdina da.